Bueno, bideo honen bidez jarraituko dugu 79. ariketa egiten. Orduan, bueno, 5. mailako polinomio daukagu. Faktorizatuko dugu biderkagai komun ateraz, x karratu, bider x beriru, ken x karratu, ken emeretzi x, gehi, lau. Bale, orain, 3. mailako polinomio hau, aleginduko gara deskonposatzen edo faktorizatzen Ruffiniren bidez. Horretarako, aztertzen dugu gai askea, lau, eta bere zatitzaileak zeintzuk dira. Bere zatitzaileak dira plus minus bat, plus minus bi, plus minus lau. Frogatu egiten badugu Ruffiniren bidez bat minus bat, bi minus bi, lau eta minus laurekin, bakarrik lortzen dugu minus lau erroa izatea. Bakarrik minus lau. Orduen, egiten badugu bat minus emeretzi eta lau. Hemen ipintzen badugu bat, erroa ez da 0. Hemen ipintzen badugu minus bat, erroa ez da 0. Bi ipintzen badugu esta, minus bi esta. Eta lau ipintzen badugu esta. Bakarrik lortzen dugu minus laurekin. Hori aurretik probatuta dekot. Orduan, bat minus bat, bi minus bi eta lau ez dira polinomio honen erroak. Baina bai minus lau. Bat, minus lau, minus bost, hogei, bat, minus lau eta 0. Horrek zer esan nahi dau? Polinomio hori deskonposatuta geratzen dela. Hemen badaukagu erroa dala minus lau, polinomioaren zatitzaile bat izango litzateke x gehi lau. Eta zatiketa hori egiten badugu, zatidura x karratuken bost x gehi bat. Orduan, x gehi lau, bider x karratu, ken bost x gehi bat. Orain, printzipioz jarraitu beharko geunke, 2. mailako polinomio hau faktorizatzen. Ondo, baina aztertzen badugu, gai askea bata. Eta ja frogatu dugu aldez aurretik bat ez dala erroa. Bat eta minus bat ez direla 3. mailako polinomio honen erroak. Beraz, ez badira honen erroak, honenak ez da. Baina, bueno, ez bago oso ziur, edo frogatu aldugu. Frogatu aldugu Ruffiniren bidez, edo alegindu algara deskonposatzen 2. mailako formularekin. Orduan, adibidez, konturatu gaitesan zer aurkitzen dugun 2. mailako formula erabili eskero, izango litzateke minus b, plus minus, b karratu, minus lau ac, betikoa. Bost karratu, minus lau, bider bat, zati, zati bi. Orduen, hemen daukaguna, da bost, plus minus, hogeita bost ken lau, hogeita bat erro, hogeita bat zati bi. Zer esan nahi dau? Bueno, benetan, bost gehi erro hogeita bat zati bi, eta x berdin bost ken erro hogeita bat zati bi, bai direla polinomio horren erroak, gertatzen da ez direla zenbaki osoak, normalean ateratzen jaku zenbaki osoak, ez dira zatiki irrazionalak, dira zenbaki irrazionalak, baina bai izan aldira polinomio honen erroak. Orduan, zelan geratuko litzateke deskonposatuta, izango litzateke x karratu, bider, x gehi lau, bider, x ken bost gehi erro hogeita bat zati bi, bider, x ken bost ken erro hogeita bat zati bi. Ondo sartzen hor. Hori izango litzateke. Zeintzuk izango ziren polinomioen erroak? Bueno, erroak izango ziren. X berdin 0 bikoitza, gero kiko genduan x ken lau eta x berdin bost gehi errogeta bat biren, eta x berdin bost ken errogeta bat biren. Horrek izango litzateke. Orduan, x
berdin 0 bikoitza, x berdin minus lau, vale? Eta gero, aprobetxatuko dugu hemen behan deko guzala, bai? Erroak hauek izango ziren. Vale, polinomio hau faktorizatzeko biderkagai komun ateratzen dugu, 2x biderkatzen dutxo, bederatzi x karratu, gehi 24 x, gehi 16. Vale, orain, bigarren mailako polinomio hau, honek 3 gai dekoz eta 3 positiboa. Beraz, izatekotan, izango da, batuketaren karratua. Bai? Orduan, frogatu egingo dugu, ia deskonposatu aldugu. Orduan, bederatzi x karratu, 3x-en karratua da, 16 lauren karratua, eta 24 x, frogatzen dugu ia bada 2 bider 3x bider lau. Bai, ezta? Orduan, faktorizazioa izango litzateke 2x bider 3x gehi lau karratu. Hau izango litzateke polinomioa faktorizatu. Zeintzuk dira honen erroak? Erroak dira polinomioa 0 egiten da bezan balioak. Beraz, alde batetik 2x noiz egiten da 0? X 0 denean, hortze dekogu lehenengo erroa. X berdin 0. Eta 3x gehi lau noiz egiten da 0? 3x gehi lau egiten da 0, x minus lau eren denean. Eta hori, izango litzateke bigarren erroa, baina ez bakarri bigarren erroa. Errori bikoitza da, 3x gehi lau berretuta dagoalako. Orduan, deko. Lehenengo erroa, x azpi bat berdin 0, eta bigarren eta hirugarren erroa, minus lau eren. Hurrengo polinomio hau deskonposatzeko, lehenengo biderkagai komun ateratzen dugu, 3, izango litzateke 16x karratu, gehi 8x gehi bat. Vale, aztertzen badoguz Lasgur bidezko formulak, 3 gai dekoguz, 3 positiboak, izatekotan, izango litzateke batuketaren karratua. Orduan, hau da, 4x karratu, eta hauze, bat karratu. Eta hau da, 2 bider 4x bider bat? Bai. Orduan, 3 bider 4x gehi bat karratu. Bale, zeintzuk dira erroak? Erroak dira polinomioa 0 egiten da bezan balioak. 3 hau berdin jaku. Beraz, 4x gehi bat noiz egiten da 0? X minus bat, laurden denean. Hauze da erroa, eta berretuta dagoanez, erroa bikoitza da. Dekoz, bi erro. Bigarren mailako polinomio bat.